Egin behar dugun lehenengo ariketa sentadilla da. Hau egin ahal izateko, modu simplean, ezer gabe, hankak aldaken zabaleran ireki, oinen artean esku bat sartzea, eta hankak gandor iliakoekin lerrokatuta egotea. Hemendik, ipurdia behera eta atzera eraman, gelditu eta azkar egotzen naiz. Saiatu ipurdia atzera eramaten, nabaritu mugimendua hortik datorrela. Jaitsi, gelditu eta azkar igo. Igotzerakoan, arnasa botatzen nahi dut, eta saiatu resistentzia jartzen arnasketan. Jaitsi, gelditu, itxi hortzak eta jaitsi, geldi eta modu honetan zeharkako giharra aktibatzen dugu, abdomeneko gihar sakona. Indarrak hobe kudeatzen lagunduko digu, gure zoru pelbikoa babestuko dugu eta bizkarreko arazoak prebenituko ditugu. Hau, esfortzu handia bada, aulki bat kokatu paretaren aurka eta hortik hankak aldaken zabaleran irekita, oinen arteko distantzia esku bat izatea, gutxi gora bera, besoak bularraren kontra jarri edo igotzeko laguntza gehiago behar badut aurrean ipini. Igo azkar eta poliki jaitsi. Gelditu. Azkar, arnasa hartu, gelditu eta jaitsiera kontrolatzen dut.